Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Bizkaia irratiaren sintonian gara eta beste behin entzuleok ondo etorri. Hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan hemen egiten dugu izordua Eusko ikaskuntzaren laguntzari esker zelanez. Urrengo minutuetan plazaratuko dugu gairik kontuak eta nok esango leuken kantuak. Gaur besteak beste eusko kantat ezagutuko dugu. Eusko ikaskuntzako Eusko Sarek, Euskal Komunitate Globalari zuzendutako sareak, eresbile eta abesbatzen konfederazioagaz batera internet bidezko abesbatzen nazioarteko lehiakete antolatu dau, lehenengoa. Eta iturriragoa zegu geu. Eusko Sareko arduraduna geure artean Antxon Aranburu ondo etorri. Bai. Eskerrik asko. Zeran zago, Santxon? Erto, oso ondo. Lanpetuta zabiltzela jakin dugu. Bai, oso lanpetuta. Hemen badakizu, ezin geldirik egon. Hori seinale hona da. Bai, duari barik. Esan dugun moduan lehiaketa hau ezagutzeko erea daukagu, zeure bidez, baina hasteko oinarria Eusko Sare. Zu zeu Eusko Sareko arduradun izanik lagundu guzu Antxon berau ezagutzen eta beronen oinarrizko zereginak labur biltzen. Bueno, Eusko Sare da Eusko ikaskuntzaren programa emblematiko bat. Sortu genduana jada 4 urte, orain dela 4 urte aurkeztu genduan munduko euskal kolektibitateen 3. kongresuan, hemen Gasteizen ospatutako kongresu hartan. Eta hor diasporako hainbat aktorek edo agentek jarri zuten maiganean zegoala behar izan bat munduko euskal komunitate deritzona sarean jartzeko, ezta? Eta horretarako baliatu behar ginela teknologia berrietaz. Ordu arte ekimenak beste zentzu baten bideratu zian, baina ikustezan internetez batez zegoala aukera bat persona guzti horiek sarean jartzeko eta beraiekin pixka bat harremanak areagotzeko, eta Eusko ikaskuntzak testigu hori hartu zuen, ezta? Eta Eusko Sare programa sortu zuen, eta lanean hasi genin, ezta? Orain dela 2 urte, interneten jaio zan edo azaldu zan gure webgunea, euskosare.org delakoa, eta gure lantaldea osatu genduan, ezta? Gure lantaldea sakabanatuta dago, hainbat area geografikotan, alde batetik, badaukagu hemen hegoaldean, lantalde txiki bat, bestaldetik baita ere badaukagu egoitza bat, edo persona bat lanean, iparraldean, Baionan, hain zuzen, eta gero baita ere badaukagu beste bulego bat, eta lantalde bat Argentinan, Buenos Airesen, eta baita ere San Franciscon. Eta pixka bat, 4 esparru geografiko, 4 puntu hoiekin, munduko esparru geografiko gehienak bete nahi izan ditugu, ezta? Baina dana dela, badinotzu, geure lantaldea hasiera batetik nahiko murritza zen, eta gu nahi genuana da, harreman fluxu horiek, munduko euskal komunitatearen harreman fluxu horiek areagotu, eta, arlo ezberdinetan, ez bakarrik arlo kulturalean, baizik eta baita ere arlo hezkuntza mailan, edo arlo ekonomikoan, enpresarialean, eta horretan lanean hasi genin, eta orain, egun, gure webguneak badauzka 3 zutabe nagusi, ezta, alde batetik informazioa eskaini, munduko euskal komunitateari, eta esan darra munduko euskal komunitatea lehenbizi hemen Euskal Herrien, azten dala, baina nahi genuen ez bakarrik norabide bakarreko informazioa sortu, alegia Euskal Herria diaspora delakoa, ez da, baizik eta beraien artean ere,
basarea sustatu, ezta? Muga gainditu azken. Hori da gainera gure lema nagusia edo leitmotiva, ezta? Muga guztien gainetik. Eta bueno, horretan hasi ginen, eta beraiek, kanpoan dagoen jendeak egiten du batipat euskozare. Beraiek bidaltzen dizkigute beraien artikuluak edo beraien kolaborazioa, beraiek jartzen dituzte zerbitzuak martxan, eta ja da gure zarea 20 herrialde baino gehiagotan zabaldua dago, eta 50 hiri baino gehiagotan, ezta? Eta pixat zutabeak lehen hasi nahi izaten izango lirateke informazioa, zerbitzuak eta parte hartzeko tokiak, ezta? Horiek lirateke gure hiru zutabe nagusiak eta horretan ari gara. Horretan zabiltzi eta orain arte egin dozuen bidean Antxon, frutuak jaso dozuez, apurka zarea zabalduz doala esateko moduan gara. Bai, zarea gero eta handiagoa da, gainera arlo ezberdinetan, gu saiatzen gara nitxo ezberdinak aurkitzen, eta hor badauzkagu zareak adibidez dantza munduarekin erlazionatutako sare bat, edo baita ere teknologia berriekin, edo baita ere, ez dakit, esparru geografikoetan, baita ere, Argentinako euskaldunak, edo Ameriketako euskaldunak, eta pizkanaka sarea gero eta handiagoa da, eta beraiek egiten dute, badinotzu, gu azkenean, arduratzen gara gehien bat, heltzen zaigun guzti hori kudeatzeaz, baina beraientzako sare bat da, eta beraiek egina ere, ezta? Eta badinotzut, gero eta handiagoa dela, eta, hau hasiz jarraitu ezkero, ez dakit noraino helduko garen. Ordura arte, agerian geratzen zena zen, Euskal Herriek, hemen Euskal Herrian bagara 3 milioi, biztanle gutxi gora bera, ezta? Euskal Herri guztia hartzen badu, baina kanpoan badira beste 9 milioi euskaldun, ezta? Eta horietarik askok ez dakit ezta ere euskaldun jatorri badaukatela, ezta? Hoiei guztien gana heldu nahi dugu. Pizka bat hor badaude aurrekari batzuk, beste komunitate batzuekin, hor daude adibidez Irlandarrak, hor daude baita ere juduak, eta gure nahia edo gure itxaropena da Euskal Herriak ere horrelako zerbait izatea, ezta? Euskal komunitate globala azkenean, zeuen izenak. Potoloak. Bai. Eta ez dakit Antxon, orain epe labur ertainerako proiekturik aitatzeko moduan garen? Bai, horre badauzkagu hainbat eta hainbat proiektu, ez da, adibidez, orain aste hontan, jarriko dugu martxan beste komunitate bat, beste foro bat, kooperatiba gintza munduarekin, hor sortu berri da Forokop delakoa, eta hori izango da, kooperatiba gintza munduan debatea pizteko toki bat edo, ezta? Hor egongo dira kooperatiba gintza munduko hainbat eta hainbat pertsonai, referente dianak, eta lotu nahi ditugu munduan zehar kooperatiba gintza filosofia horrekin edo kultura horrekin zerikusia daukaten pertsonak, ezta? Ez bakarrik euskaldunak, hori beti esaten dugu, sare hau guztiz irekia dela, eta plurala, eta orduan euskaldunei eta euskaldunen ondorengoei zuzenduta dago, baina baita ere euskaldunen lagunei, ezta? Eta zentzu hortan, gero eta gauza gehiago jartzen ari gara martxan, ezta? Hor ere, saiatzen ari gara blogen bitartez, nolabait interesa izan dezaketen gaiak, gaien berri emanez, ezta? Kongresuetan egiten ditugu jarraipen bereziak, horre denbora errealean egiten ditugu jarraipen bereziak, bideoekin, argazkin galeriekin, eta testuekin, eta orain adibidez, orain dela gutxi, ospatu da, hor badauzkagu sarean, munduan zehar euskal presentzia ikertzen duten pertsonak edo ikertzaileak, ezta? Eta hauek, beraiek gestionatzen dute ja komunitate hori, eta urtean behin, bildu egiten dira, ezta? Batzen dira, eta pasan urtean izan zen Montevideon, eta guk horren jarraipena egin genuen, eta urten izan da Baionan, eta horren jarraipena ere egin dugu, han, bildu gara 60-80 pertsona, baina estadistikak ikusiaz, ikusi dugu gure blog horren bitartez, Euskozaren blog horren bitartez, munduan zehar 3.000 pertsona baino gehiago jarraitu gaituztela, ezta? Kongresu hortan. Horrez gain, beste ekimen batzuk, badaukagu horre ere,
enesaria, Eusko Ikaskuntzak aspaldi sortu zuen Euskararen nazioarteko eguna, abenduaren 3 ospatzen dana, eta, enesaria sortu genduan Euskosaren bitartez, saritu nahi genuelako kanpoan, atzerrian, Euskara bultzatzen duten erakundeak edo elkarteak, ezta? Pasan urtean izan zen lehenengo edizioa, eta irabazlea izan zen Argentinako Artaburu elkartea, ezta? Aurten orain, hautagaiak batzen gabiz, eta, abenduaren 3 horren irabazleak ezagutara emango ditu, baita ere. Hori belazter dator. Hori belazter dator. Hori belazter, hemen badakizu, gauza bate amaitzu da beste batea azazten gara, bere ala. Hori behar dugu egia esan. Bai. Baina irabazleak zeintzuk diren badakigu, eta zeri buruz berbetan gagozan, Eusko kantateri buruz. Eusko Ikaskuntzako Euskozarek, oraintxe zeure bidez Antxon ezagutu dugun honek, Erez Bilegaz eta Abesbatzen Konfederazioagaz batera, azelango kontua, internet bidezko abesbatzen lehenengo nazioarteko lehiaketea, eta helburua abesbatzen jarduerea sustatzea, ez? Hori da. Azkenean, teknologia, egia esan, teknologia berriek asko laguntzen dute, ezta? Baina, olako bilguneak, edo, bilgurak, sortaraztea gure ustez oso importantea da, ezta? Edo noizbeinka, guk bata besteari aurpegira begiratzea eta hitz egitea, ezta? Eta zentzu hortan, hainbat lehiaketa jartzen ditugu martxan, eta horietarik azkena izan da Eusko Kantat lehiaketa, ezta? Konturatzen ginen, zeudela hainbat eta hainbat abesbatza eta talde kanpoan, Euskal Herriko abestiak eta bere repertorian zeuzkatenak, eta esan genuen, internet bidez zerbait jarri behar dugu martxan, beraiei zuzenduta, ezta? Eta ez bakarri beraiei, baizik eta baita ere, beste edozein abesbatzeari, ezta? Azken finean, azken helburua baita, beraien errepertorioetan ere Euskal Herriko folklorea barneratzea edo sartzea, ezta? Kantukorala bultzatu nahi dugu Euskal Herritik kanpo, baina horrez gain baita ere, eta gaina maila guztietan, amateur, semiprofesional, arlo profesionalean, horrez gain baita ere, Euskal Herritik kanpo kokatzen diren, aipatu ditudan, ahots talde horietan, Euskal Errepertorioko abestiak edo sartzea. Eta, horrela sortu genuen Eusko Kantat. Zelan joan da honen kudeaketea, zelan bideratu dozue? Egia esan, hau azkenean sare guztia hauen kudeaketa oso modu artesanalean egiten da, ezta? Azkenean ibili behar zara, bilatzen, aurkitzen, ezta? Zintzutian ahots taldeak, ea interesatzen bazaien, komunitate virtualen bitartez zabaltzen mezua, hainbat medio ezberdinetan publikatzen, eta horrela, lortzen ditugu munduan zehar, sakabanotota dauden hainbat talde, aurkestea, ezta? Horrelako lehiaketetara. Egia esan, lan gogorra da, azkenean, bazara jendearen atzean, eta jendeak, bere bizitzan badauzka beste hainbat prioridades, ezta? Eta Eusko Kantat, ez dakit, igual izango da 570. Ezta? Baina, hor egoten da gure zarma berezi hori, ezta? Konbentzitzeko, eta, parte hartzera gonbidatzeko. Kanta batekin joan Josi eta Josi. Josi eta Josi bili behar, apurka. Hori da. Lehenengo batu eta gero zabaldu. Hori da. Eta, horretarako lan asko egin behar da, lan asko. Hori eginda, lehiaketea bideratu eta kanta ederrak entzuteko ere etorri da, Antxon. Guk azkenean oinarriak publikatu edo sozializatu genituenean, hor jarri bageneuzkan, alde batetik lehen aipatu da, Euskal Herriko abesbatzetan Euskal Errepertorioa sartzea. Horregatik jarri genituen 3 abesti. 3 abesti eskaini behar zituztela aurkezten zian taldeek. Alde batetik denek abestu behar zuten Maitea Nunzira, eta horren letra eta melodia eskaintzen genituen internet bidez, eta gero bigarrenik eskatzen genuen beste Maitea Nunzira Zuberoako abesti bat da, ezta? Eta gero bigarren atal batean eskatzen genuen beste euskal kanta bat, baina hori ja aukeratzera, ezta? Eta hor jarri genituen
aukera ezberdinak. Bakoitza, herrialde bakoitzeko abesti bat. Hor genukan Lapurdiko altzak ez du bihotzik, Nafarroako beti penetan, Bizkaiatik aukeratu genduan Virginia Maite, Gipuzkoatik itxaso alaino dago, eta Arabatik begira nago, ezta? Eta horietarik, bost horietarik bat aukeratu behar zuten. Alde batetik Maitea Nuzira, eta gero bost horietarik beste bat. Eta horrez gain azken abesti bat, beraien tokiko abesti bat. Alegia, Argentinarra bazian, Argentinako abesti tradizional bat. Edo beraien jatorriko abesti bat, eskatzen genuen baita ere. Kantak aukeratuta dagoz, eta azteko begira nago. Ezta? Bai. Horre, esan behar dugu, Astion ezagutu ditugula, eta horietari bat, begira nago, hori da. Begira nago, begira, orgoiko bide barrira, noiz etorriko eteran, maitian eure herrira. Begira nago, begira, orgoiko bide barrira, noiz etorriko eteran, maitian eure herrira. Joan zanadango batean, etorriko ete bestean, bitartean arimean, neuk badaukot zenean. Gatoz nigana maitia, utxik badaukot etxia, joan ez egonik eta, giro dario tristia. Begira nago, begira, orgoiko bide barrira, noiz etorriko eteran, maitian eure herrira. Begira nago, begira, orgoiko bide barrira, noiz etorriko eteran, maitian eure herrira. El sedanteño kantuaz, zer esan geinke? Esan behar dugu, aurreratu dezakegu ja, aurten irabazlea izan dela Arrezifeseko Koral Maral taldea, ezta? Eta egia esan 3 abesti izugarri politak bidali dizkigute. Hau zan, ezta? El sedanteño, hori da.
se pierde como su canto. Ese gran sueño mastica el llanto como su sueño. Bajo a la escena, adiós y arena del camino. Ese gran sueño sin un destino como su sueño. Salpicito de arena, contame la pena. Tu pena de arena no vale la pena. Eta Maitia nun zira 3. kantua. Hori da. Maitia non zira, nik ez zaitut ikusten, ez berririk jakiten, nora galdu zira. Maitia non zira, nik ez zaitut ikusten,
gehiago mintzatetik aneuzu pribatu. Aitaten oskol batek ditu kantatu. Zure ikustetik gehiago mintzatetik arnuzu pribatu. Arnizu pribatu. Maitian ontzira. Antxon, hau eginda dago, zelangoa izan da parte hartzea? Bueno, aurten egia esan, kostatu zaigu, jendea konbentzitzea, baina azkenean jaso dugu aurten bost hautagai edo, bost talde aurkeztu zaizkigu. Alde batetik lehen aipatzen genuen Arrezifezeko, Argentinako, Maral Korala, gero baita ere aurkeztu zaigu Frantziatik Burdeoseko Sortziak bat korala, eta horrek jaso du bigarren saria. Horrez gain, baita ere jaso dugu Brasiletik, Juan Zumalde, abesbatzaren lanak, eta horrek jaso du hirugarren saria. Eta horrez gain, gero laugarrena eta bosgarrena, baita ere Argentinarratia, alde batetik Diezmako, Argentinako abesti beti korala, eta horrez gain denak bat, azkena, bosgarrena, denak bat korala izan da, Villa Mariakoa, baita ere Argentinakoa. Baina pozik gaude, ze azkenean, lehenengo edizioan ere hainbat gauza ikasten dituzu, ezta? Lehenengoa izan da, bai. Hori da, urrengo urtera begira, badaude gauzak, pixkat konpondu behar ditugunak, edo erraztu, behar bada urten pixka bat perfil profesionalagoetara jo dugu, eta urrengo urtera begira, igual nahiko genuke gehiago zabaldu, ezta? Naiz eta abesbatz moduan sortuak ez izan, animatu jendea batzera eta bestera. Hori izango litzake behar bada urrengo urtera begira ikasi dugun lekzioa edo, ezta? Bai, lehenengoz izan da eta hortik ikasi egiten da. Bai, dudarik bai. Esan dugun hori zuzendutakoa da, oinarriak zentzut diran, orain datorren urtera arte itxeron beharko dugu, ezta? Bai. Datorren urtie indar berrituta, bueltatuko gara eusko kantatekin, eta ea parte hartzea ere handia baden. Hori izango litzake gure naia. Seguru baiet. Dana dela zeuekaz bat egin gura izan ezkero, eusko zarera joatea legoke, ez Antxon? Hori da, gurekin harremanetan jarri nahi izan ez gero, hemen azkenean, lehiaketa bati buruz aritu izan gara, baina hor badauzkagu beste hainbat zerbitzu, beste hainbat informazio, eta beste hainbat parte hartzeko gune, eta nik uste dut oso interesgarria dela, eta gonbidatu nahi nituzke entzule guztiak gure webgunea bizitatzera, eta pixka bat han bere barnean investigatzera zer daukagun eta zer ez daukagun. Ze ondo, gonbidapen eta guztikagoz? Hombre. Ez da txarra. Ez da txarra. Erlojoak agintzen dau Antxon Aranburu Eusko Sareko arduraduna, oso gustura egin dugu berba zugaz. Eskerrik asko Eusko Sare ezagutzen laguntzea-gaitik eta kantu eder honek lehiaketearen bidez be geurera ekartea-gaitik, Antxon. Eskerrik asko zuedi. Eusko ikaskuntzak eskainitako saioa izan dozue hau entzuleok. Hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan izaten gara hemen. Eta gaur Eusko Sareko arduradunagaz, Antxon Aranburugaz, makinatxu bat kontu ezagutu ditugu.
Internet bidezko abez batzen nazio arteko lehiaketea kasu honetan uinen bidez zabaldu duguna. Eusko ikaskuntzako Eusko Sarek, Erez bileta abez batzen konfederazioagaz batera, internet bidezko abez batzen lehenengo nazio arteko lehiaketea antolatu dabe 5 eta 8 kide bitartean dituen Euskal Herritik kanpoko talde guztiei zabaldutakoa da bera. Hilabeteko azkenengo eguaztenean izango gara hemen Alkarregaz. Bien bitartean, eskerrik asko eta alik ondoen izan.